Aimerik pikok egin bezala, ahots propioz egin ez dugun heinean, beste batzuk izan dira gure herriaren historia idatzi dutenak. Erromatarrak, frankoak, bisigodoak, espainolak. Bada garaia, Pirinioetako ipar eta hego euskaldunok, gure etorkizuna idazten hasteko, ahots eta urrats sendoaz, askatasunerantz. Diraki 2020 urtean jaio zen, pandemia iritsi baino 2 hilabete lehenago. Iruñean eta Aezkoan sustraituta. Laukote honek punk rockaren bidetik egin du bidea, naiz eta euren soinuan influente anitzak sumatu daitezke. Musika melodikoa eta zorrotza uztartzen dute, eta estiloaren barruan nortasun propioa eraiki dute. Uranga da ahots eta gitarra, Sami gitarra jotzailea, Julen baxuan eta Joseba Matria perkusioan. Taldearen lehen diskoa Itzalez dadin 2022an argitaratu zuten, eta bigarrena Arima 2024an. Azken hau, Aingura taldearekin elkarlanean sortu dute. Bi taldeak 4 abesti egin dituzte bakoitzak, eta 9. elkarrekin osatu dute. Entsaiu lokala partekatzen dutenetik sortutako adiskidetasunaren fruitua. Zirkuitu alternatiboan mugitzen dira. Genova eta Milaneko gaztetxeetan jo zuten 2023ko abenduan. Ez dira errazen bila ibiltzen, baina bidetik ez dute amore ematen. Ozen, tinko eta konpromisoz doaz aurrera. Ozen, tinko eta konpromisoz doaz aurrera. Urte batzuk pasa dira taldea sortu zenetik, baina Diraki ezagutzen ez duenarentzat taldean noiz sortu zen eta zein helbururekin sortu zela errango zenuketen. Bueno, 2020an sortu genuen taldea, egia esan denok elkar ezagutzen ginen, beste musika talde batean elkar jo genuen. Proiektu horren amaieran eta COVID-aren pandemiaren garaietan eta musika egiteko gogoekin gauden musika berria sortu nahi genuen eta hortxe hasi ginen lanean eta hortik hasi ginen bai. Akaso zerbait berriakoa edo lehenagotik bertze talde batetik heldu zinetela erran duzu? Ez dakit zerbait desberdinagoa egin nahi zenuten edo talde hori bukatu eta zuek ere zerbaitetan segitu nahi zenuten? Ez nuke esango zerbait berria egin nahi genuenik. Aintzinako talde hori bukatu egin zen eta beti da nik uste talde desberdinetan ere egon garela eta egoten jarraitu nahi genuela, hortaz estilo berdina da, antzekoa, agian gu heldutu gara eta musika estiloa baita ere, baina ni gutxienez ez naiz kapaza hori perzibitzeko. Nik esango nuke punk talde bat ginela eta punk talde bat gaela, ez? Alde horretatik agian bai letretan, zer, gaizki dago guk esatea, baina zer hobetu dugula. Horrek ere, errango dizut, horrek ere denborak erakusten duen zerbait dela, ikusten ari naiz, taldeekin hizketan nabilenean honetan,
bueno, taldea sortu zenetik 5 urte pasa dira, imaginatzen dut ere letrak sortzerako orduan edo ere nabaritzen duzuela aldaketa lehenengo urte horietatik gaur egun arte eta aurreko taldetatik, ez, azkenean heldutasun puntu horrek ere ematen dizula, ez, igual ikasketa bat eta horretan ere aldatzen dela, ez? Bai, claro, nik uste dut aldatu dela bai letren kalitatea, letren kutsua eta baita ere letrak eta abestiak egiterako orduan konposatzeko formula. Hasi ginenean nik egiten dituen abestiak, pasatzen dizkion Urangari, abesleia eta gaur falta dena, eta berak abesti horien harira egiten zuen musika melodia bat, eta orain saiatzen gara lebes egiten mundu guztia egiten duen moduan. Hau da, abestiak egin eta abesti horiei letrak sartzea, ezta? Gainera, estrategia hau egitea, bueno, pixkat, kostatu zitzaigun eta gainera lagunek beti esaten ziguten mega aldatu behar duzue modua, nabaritzen dela, pakipaia, bueno, gure ikuspuntu zonki zegoen, baina, pues, frogatu genuen, ez? Pizkatxo bat modu berri hauetan lan egitera eta egia esan oso pozik gaude. Gehien bat azkeneko diskan egin dugu horrela eta, bueno, pozik gaude eta gainera musika berria egiteko gogokin gaude, orduan. Denbora probestu behar dugu, hemendik aurrera pizkatean nola egiten dugun, baina ideiak ditugu bai. Gaur egun lehenengo melodia eta gero letra, hori da. Nire buruan arrebes izan beharko lukela errango nuke. Oraintxe bertan egiten dugu horrela bai, egiten dugu melodia bat eta horren arabera letra bat egiten da eta pues ya biak fusionatzen dituguna, pues ya egiten dugu hemen entzaiu salan, pues lan gehiago, pues ez dakit nola san, pues korteak edo zein. Bai, hori da. Detalles eta Manizuen lagunen kontran nago. Kontua Julen Urzaiz, Sons of Silence-eko bai. Jabea edo, grabatzen duena eta laguna guretzako mesias bat da. Eta berak behin eta behin esaten zigun, dator genura hori, nabaitzen zela pila bat. Imanolek baita ere. Imanolek baita ere, orduan guretzako egiten genuen, baina. Bueno, frogatzen eta pozik gaude bai, egia esan. Igual aldaketa horretan ere nabaritu duzue aldaketa bat? Bai, dudek gabe. Bai, nik uste dut, bueno, ez dakit nola zein zago zen definizioa, baina uste dut struktura hobeagoa dela eta gure ideiak hobeago egiten ditugula horrela. Bai, mas orden, ez dakit. Bai. Hasierara joan gara, erran dugun bezala ez, 2008an sortu zen taldea. Irakurri dudanez, pandemia hasi baina 2 hilabete lehenago, estakazo. Ez zerbait berria hasi nahi horretan, etxean sartu, ezin ahal izan proiektu aurrera eraman, ez dakit gaur egun ere nola ikusten duzuen hori, lagundu zizuela arrango zenuten edo izan zela, imaginatzen dut momentuan estakazo bat, baina gaur egun perspektibakin ikusita arrango zenuketen lagundu zizuela. Eske pasa da denbora, egia esan. A ver, nik uste dut hasiera batean, karo, pandemia hasten da, pues, blokeo sozial hori dena berria da, pues, pizkatxo bat aldea agian lehenengo astetan usten duzu pizkate alde batera, ez? Hitz duzu gehiago zein den gure egoera lanean, pakipaia, eta bueno, pues, gero ikusita etxean ginela eta pues, aurre ikusten genuela, ezingo genuela entzaiu salara etorri eta pues, hasi ginen, pues, bueno, alde batetik Julenek letra asko egin zituen, Javi hasi zen gauza batzuk grabatzen etxean, hasi ginen beste modu batez, en plan digital edo a distantzia edo, pues, beste lan mota bat egiten eta egia esan, claro, nahiko denbora desente genuen, orduan, pues, atera ziren idei pilo bat. Baina ni bi kontu, nabarmenduko nituzke hor, alde batetik denbora pila bat genuela sortzeko, oso gara txarrak orokorrean baldin bat ziren ere, bat genuen denbora, eta nik ilusioz oroitzen dut, benetan, adibidez, agian gero izango da galdera bat, baina nondik dator izena, pandemian gauden, hasi ginen euskarazko hitzak irakurtzen, lista bat egiten, bozkatzen, eta dirakidea da irabazi zuena. Logo egin genuen, etxean gaudena, eskatu genuen, ez dakit, mugitzen ginen. Gautzen ez, lanera joaten, Urangaren melodiekin, eta ez dakit ilusioa zegoen. Ez? Duen batean. Gogoratzen dut nik egin nuela doinu bat eta guzti. Ez dela zerbait normala, eta ez dut uste. Lehenengo... No va a volver a pasar. Baina, bueno. Erran duzu izenak bilatzen ibili zinetela, zer nahi du erran, orduan, imaginatzen dut duela esan nahi bat?
esan nahi badu, irakiten duena da, ez da? Baina filosofiara nahi badugu ondoren asmatutako zerbait da. Momentu horretan, esaten genuen, izen motz bat, euskaraz, ezakit, polita izango dena, uste dugu ez dura inbeste importa, gehienetan izena, gero, Rotten Amairu, zer da Rotten Amairu? Mierda de nombre, ya bueno, baina gero Rotten Amairu da, eta horrela 11.000 grupoz. Orduan... Ezen gure helburua izen batekin zerbait... Ez. Guretzako behar bat zen, izen bat jarri eta aurrera. Balorazio bat egitea eskatzen bat dizuet talde hasi zenetik gaur egun arte egintako ibilbide hau, 5 urte hauetako egitako ibilbide hau, balorazio bat egiteko eskatzen bat dizuet, egingo zenidaten? Ni pozik nago, egia esan, 5 urte luzeak izan dira, bakoitzak izan ditugu gure gauza pertsonalak, izan ditugu lan egiteko garaiobeak eta txarragoak, denbora gehiagorekin, txarragoarekin, uste dut ongi kudeatu dugula, lagun ona garela eta gustora egiten dugula, azkeneko diskarekin oso pozik gaude, eta uste dut hemendik aurrera garaionak datozela. Zango nuke, ez dakit. Eta sentimendu bat edo emozio bat erratea eskatzen badizuet? Ibilbideaz? Ez dakit, laguntasuna. Adibidez, alde batetik. Bai, ez dakit. Laguntasuna erran duzu. Poza. Ez dakit, ez azkenean, talde bat da, talde bat zarete, lan egin behar duzue, eta ez dakit, beti imaginatzut ez, laguntasuna, izena eta aitz polita dela erratea, baina laguntasun horren barruan ere egonen direla bere joan etorriak, eta ez, azkenean lan egiteko ordu horretan eta lagun artean lan egitea askotan ez, ere ez da erresa. Nik esango nuke gure kasuan ez dugula ibilbide intentso bat izan, 5 urte drama taldeak urte asko dira, baina egia da pandemia hasi ginela eta gero kontzertuak egiten kostatu zaigu. Ez gara gure burua ongi saltzen duen talde bat. Eta beti ni eta bena bat nuen, beste azakizen bat, hortaz kontzertu gutzi eskaini dizkigute eta askori ez esan behar diogu. Horrek jaisten du pixkat intentsitatea eta intentsitatea gutxiagoa denean ikuste errezagoa dela funtzionatzea. Bi kontzertu eman eta dena ongi. Nik uste arazoak dauzkate 40 kontzertu urtean dituztenak eta ezara dituzte. Gure kasuan, nik esango nuke. Oso ongi eman dugula momentuz. Arazoak beti, baina nik uste txikiak. Eta ongi kudeatu ditugu. Baina porretan elkarrekin goaz, eta kontzertuak baliatzen ditugu. Gure erara, bai. Ez da txarra, ez zarete lehenengoak eraten da, ez gu gero oporretara jaten gara elkarrekin, gauzak egiten ditugu elkarrekin, ez, baina, bueno, azkenean lantaldea bat sortzen denean, ere lantalde horretan badaude egoten direlako zarazoak. Eta horretik eraten nuen, ze, bueno, askotan, ez, lantaldeak beti badute bere joan etorriak. Uste dut, gehien bat ulertu zein den bakoitzaren egoera, eta horren arabera, aldugu moduan lan egin. Eta nik uste hori ongi egin dugula. Egun momentua, pertsona bat tirak egon da, beste momentu batean zaila inbeste ikuste eta beste norbait tiratu egin du, edo inorkez, edo guztiok batera. Baina ez dut uste inoiz bota diogunik errua ez, norbaiti. Ez dago errurik, ez dago bakoitza badakigu nolakoa den gure bizitza, badakigu gure taldea dela ongi pasatzeko, baina beretan, ez da hitz dutxan gauza. Gu etortzen gara aste artero, edo ia beti, ensaiatzera, ekaina bat botatzera, eta gero aldugun enean kontzertuak ematera eta musika egitera. Baina ezin badugu ezin dugu. Ez dut uste dugunik inolako presiorik. Hori ere polita da ez, bat bertzea ezagutzea eta jakitea, bueno, nik ezin dut kontzertu honetara joan, bale, ez da ezer pasatzen, ez dugu egiten. Ez hori ere, uste dut ere lan bat egin beharreko zerbait dela eta polita dela talde bezala ere hori argi izatea. Ez dakit, talde honitzek ez dute horrela funtzionatzen ez. Batek ezin baldin badu, beste bateria deitzen diote ez. Bateriak ezin baldin badu bertze bateria bat. Gauzak baloratu daitezke eta aitzakit. Liba foradan ez esango genuke, baina... segun, Horrekoan, atera da más o menos hau, baina ez dakit taldea nola duzuen antelatua, nork erabakitzen du zer bi aspektuetan, bata musika egiterako orduan,
imaginatzen dut, bueno, erran duzu ez, batek normalean egiten duela gehiago melodia eta bertza bat joaten dela akaso hitzetara. Eta kontzertuak eisterak orduan, imaginatzen dut autogestionatu egiten duzuela dena. Hor ere lan bat badago atzean. Orain arte ez gehiegi, ez dugulako gehiegi jo. Baina guretzako garrantzitsua da. Osea, etorri egon garen talde guztietan horrela egin dugu, eta guretzako gure buruen jabi izan musikan ere, badu garrantzia. Eta horrek ematen dio baita ere zentzua. Alde batetik, kontaktuaren asuntoa eta Julenek kudeatzen du gehien bat, sare sozialekin dabilelako. Askotan agian Samiri esaten diote edo guri lagunak baditugu, beste herriko lagun batek hitz egiten badigu, guk kudeatzen dugu, baina normalean gehien bat egiten du Julenek bai. Hasierako komunikazio hori edo bukaerakoa baita. Bai. Eta gero musikaren inguruan, hemen dugu letrista, bai. Eta gero musika edo artista musikala uranga da. Berak sortzen ditu melodiak edo doinuak, egia da ez dela beti horrela izan, edo kasu guztietan Julenek egin ditu batzuk, Sami eta Biok gure erala lagundu dugu baita, eta gero amaierako lanak hemen egiten ditugu bai. Lasi. Sare sozialak eramatea ere lan bat dela errango dut. Ze hor egon behar da. Ez eta, demorguztian ari zara, gehien batzuk, ari zara erraten, eske ez da zitugu kontzertu honitzen eman, eske ez ditu, baina eman dituzue. Eta ere hor egon behar da hori ixten, imaginatzen dut itxi dituzuenak zuen gana jo dutela, ez dakit zuek ere nozbait jo duzuen zerbait bilatzera, nonbaitera kontzertu bat ematera, edo normalean horrekin ere bastante normalean zuen gana jo izan dute. Orain hasi gara igual pizkat lotxagabeagoak izaten, orain artez gaela izan, ez? Baina normalean deitu gaituzte. Nire zaitu lagunak badira bai, baina mendigatzea ez gustatzen izan edut, ez eroso sentitzen. Ez gara txonda bat beteko duen talde bat. Orduan deitu bat gaituzte eta 20 pertsona daude, ni pozik. Baina ni joatea esan badut eta 20 pertsona daude, badut hor pizkat. Ez, baina ez dakit, hau bukaerako galdera bat da, baina entzait orain egokia datorrela. Ez galdetzen nabile, ea falta motatzen den kontzertuak emateko edo laguntza bat ez ekonomikoa, baizik eta sala bat, imaginatzut gaztetxeak sareak dira, baina ez dakit hortik aparte zerbaiten faltan botatzen duzuen ez, kasu honetan kontzertuak ematerako orduan. Nik hor esango nukena da, faltan botatzen dudala, etekin ekonomikorik atera behar ez duen espazioarik. Edo gehiegi behar ez duen espaziorik gaztetxeak moduan, edo adibidez, orain dela gutxi garezen ireki berri dute udalaren diru laguntzarekin, ez dut gogoan izena, baina aurten ireki dute eta hasi dira kontzertuak ematen, eta finantzatu dute, hortaz, ekarriak dituzte taldeak, eta ez bada betetzen eta dirua gartzen badute, ez da zagertatzen. Horrek ematen dizu talde berriak deitzeko, edo inkluso urruneko talde poiz batzuk ekartzeko, eta gero gaizkateatzen bada ez da zagertatzen. Uste dudalako benetan salak, baina ez ditut izen baina... Bai, baina ulertzen zaitut, atera delakoz elkarrezpa gehiagotan ez jendeak akaso falta motatzen duena hori dela. Ez, igual ez akaso sala handi bat, zuk ordaindu behar duzula sala eta geroz sarrerekin etekina atera. Ez, igual leku bat, ez, hori egin behar ez dena, ez. Zerbait alkilatu, zuk gastatu eta ez baduzu irabazten, zuk galtzen duzu, eta azkenean etekin bat ateratzeko zen zerbait, edo izen bat sortzeko zerbait zen hori ez, azkenean zure dirutik ordaindu behar. Ez, horrelako zerbait, ez? Imaginatzen dut, horren Bai, baina hori. Guretzako plazak eta gaztetxeak eta txondak izan dira gure... Ez da izan gure helburua sala batean jotzea. Bilbide honetan, orain arte ez, eta mendik aurrera nik bintzat ez dut ikusten helburua hortik. Uste dut bakar batean jo dugula. Biken. Ez pentsatzen ratu bat, zeratik ostatu zait, baina bai. Hori ere,
Eta, bueno, deitu ziguten lagun batzuk hor beraiekin lagunak zirelako, eta gonbidatu gintuzten beraiekin bidai bat egitera Kataluniara, eta hortik pues, atera ziren hori, oso guai egon zen, bai. Hori ere autu bat da azkenean, ez? Eta bertze autu bat, errango dut euskaraz egitea autu bat izan da, horrela atera da, edo zer horren bila joan zarete? Hasiera batean, letrak idazterako orduan, egia dela, nire egunerokotasunean, erdeaz egiten dut euskaraz baino gehiago, aekan egon ez baita ere euskaraz hobeto aritzeko, baina letrak egiterako orduan, benetan betidanik euskaraz atera zezkit hobeto. Segurazki asko oinarritzen naizelako librutan edo politikan eta politikan euskaraz naiz aritua, ez dakit, baina horretatik euskara bai izan dela ardatza. Eta behin, bai hitz egin genuela, komunikatzeko momentuan euskaraz egitea. Niretzako garrantzitsua zen, euskarari garrantzi hori emateak, eta hala egin genuen. Eta egia da, Uranga eta Sami ditugula taldean, biak euskaraz ikasten nahi dutenak, eta egiten duzuela. Holtza gainean baita ere, hau duzuen moduan egiten duzu euskeraz. Hortaz, nik horri ematen diote balore bat. Abesti bakar bat dugu gazteleraz, eta gainera, valorazioan, bai. Eta gainera ikusi genuen gainera hemendik aurrera ez genuela gehiago egin behar. Hori zen arzutako. Baiteken noiz bait, zer, baina autu bat da guretzako bai. Quando avanza il nemico fugge allora, tutto rompe e tutto infrange con la forza e con l'ardor. Los años 70, años de revolución, estudiantes y obreros que van a la organización, por encima del partido que ha vendido el partisano, por una Italia socialista miles de voces se han atado. Tiempos duros de gran confrontación, violencia no fascista, policía y represión. Hombro con hombro pasaron a la acción, las brigadas rojas a batir con el proletariado. Lunga vita e livelli, lutteremo di nuovo l'estate. Lunga vita e livelli, io alla vittoria continueremo. Lunga vita e livelli, lutteremo di nuovo l'estate. Lunga vita e livelli, io alla vittoria continueremo. Las primeras acciones contra los patrones, lucha en las fábricas y autonomía obrera, sangre en las calles, la estrategia de tensión, el secuestro de desorden, Aldo Moro ejecución, juicio popular,
Baduzu letrak egiterako orduan euskaraz sentitzen zarela erosogo. Ez dakit, zuen letretan gai konkreturik baduzuen zerbaiti egiten diozun letrak, eta bertzeak ados daudeten berak egindako letrekin azkenean hori ere, ez, berak sortzen aldu zerbait, baina igual akaso ez da zuen ikuspuntua edo ez da zerbait zuek eroso zaudeten zerbaitekin. Hombre, orain arte, pues, ados egon gara bai egindako letrekin, eta ez ditugu arazorik izan, bai, egia da, idazten dituela, gero erakusten dizkigu, batzutan behar ditugu azalpenak, jakiteko nondik atera den hori, baina, bai, bueno, posik. Ni apur bat frikia naiz. Eta, bueno, politikoak direna, pues, erazak dira eurezeko, baina bai egia dela, gero oso igual anekdota konkretutatik idazten ditut letra batzuk oso gutxi. Baina hortan azalpenak egan, bai, baina nik uste guztietan egon garela ados. Bai, bai. Bestela egingo dugu, ustarketa konpartitu bat. Baina gai konkretu bati, normalean? Bueno, konkretu bati ez nuke esango, baina esango nuke nik iretak idaztegiorako orduan nik mundua ikusteko daukadan eran. Eta oso politikoa da, segurazki, historiari oso lututa, baina baita ere gizartearen nire ikuspuntuaz hitz egin dut, ez dakit. Ez nuke izango... Bai, apur bat panfleteroa ez izan daiteke, moduren batean, bai, enkajatzeagatik, baina bai, politikak. Letretaz hitz egin dugu eta gauzkei egotaz eritzen dugu, baina akaso hau ikusten dagoena ez daki diraki entzuten hasten den horretan, ze musika motarekin aurkituko den? Esango nuke punk rock musikatik gatozela, ez, pixka bat. Uste dute badela nahasketa bat egia esan, zeratik denok punk rocka entzun dugu, baina ez ditugu talde berdinak entzun, ez? Esango nuke agian Julen Barduliako musika gehiago entzun duela, edo ez dakitu nola esan, eta Urangak agian punk esango nuke dela, eta baita kanpoko musika gehiago entzuten duela. Bai, nire kasuan nik musika ugari entzun ditu, baina baita punk asko entzun dut, ez dakit. Da nahasketa bat, baina punk rockean etiketzen dugula. Ez dakit, bai. Letrak... Ez da galdera arraza, askotan egiten digute eta... Eta ez bakarrik zuentzat, errango dut, talde guztientzat zaila dela, ze galdetzen dudanean ze estilo duzuen eta entzuterako orduan ez aurkituko garen, inorrek ez daki... Eta denek asmatzen dute eta aurrekoan batek garrantzia da. Eske gaur egun ez dago zerbait finkoa, ez dut erran nik egiten dutela punk rock edo egiten dutela pop, ze akaso egiten dut dena. Hombre, ustez bai daudela talde batzuk, agian badutela referente Inglaterrako oi musikako urte batetako musika bat, baina ez da gure kasua. Osea, gure kasua da, uste dut, entzun dugun musikaren nahasketa bat, momentuan gauden egoeraren nahasketa bat, ez dakit, batzutan edo musika egiten gaude eta, ez dakit, musika azkarra egingo dugu, musika bortitzagoa, edo beste batzutan, zerbait lasaiagoa egingo dugu. Bai. Hori nabaritu duzue gradutako gauz desberdinetan ere hor aldaketa dagoela, ez dakit urtearen arabera aldaketarik egon den? Gure musikan? Bai. Edo normalean, más o menos berdinan ibili zaretela? Berdinan, esango nuke. Letretaz hitz egin dugu, soinuaz, nakaso orain, 3. ahotsa entzuteko momentua iritsi da. Eta araña egingo dizudaten galdera da zuen errepertorioko, edo, bueno, kasu honetan, zuen kantu bat bakarra aukeratzea. Zaki badagoen baten bat zuentzako berezia den kanta bat, ez, akaso aukeratzeko orduan, bat aukeratzeko eskatuko dizuet, eta berdina izan daiteke, baina bakotxak bat errango didazue. Pues... Odolezko errekak uste dut fondo ona, historia, ¿no? Historia... como historia aldatu, ¿no? En plan, lo que nos han querido hacer que veamos, pero contando lo que realmente pasó. Un poco, sí, la que más
Nik Sakmirekin ados, Odolezko Horrekak esako du baita. Uste dut baduela, no sé, nola, kutsu asko niretzako alde batetik letraren mezuaren gatik eta bestetik izan zen gure pues, abestietako, bueno, publikatu genuen lehenetako bat, egin genuen ilusio askorekin, gainera, ez dakit, gure proiektua asko ikusi genuen abesti, edo nik, bueno, ilusio asko egin zidan abesti horrek bai. Ba, nire kasuan ez dut oso argi izan, baina ustereko zauria, esango dut. Asko gustatzen zaidan abesti bat derako, uste dut gure baremo artean apur bat desberdina dela, abesti hau Imanol Gorritirekin egin genuen, eta oso gutxi baloratzen da. Osea, zenbaketan fijatuta, jendeari ze gustatzen, eta ongi, baina niretzako benetan... Nirea bigarrenen. Begira. Bere soloa, aukalako. Eta kontzertu bat, Mantako kontzertu bat aukeratzea eskatzen badizuet? Ni hor baitzetako 6 txikiak. Bueno, nire herria delako eta oso gustora ginen guztiok hor lagunak igo ziren eta abestera, familiako lehengusina batzuk baita eta oso ongi pasa genuen, bai. Ni banda batxokideen azken kontzertuetariko bat, esango nuke. Fan bat naizelako eta ez dut kuritzen besterik. Uste genuen gure kontzertu Bai. bat. Gure. Zuren kontzertua. Josuz. Banda batxokidekin. Ez dugu inoiz jo. Berriz pentsatu da. Esango nuke Italian, izan zirela berezienak momentuz. Genova, adibidez. Ni gora Iruñan. Concierto, ¿no? De Euskal Jai. Eta igual principios, ¿no? Igual o... Gora 2 urte izan zen, bai. Bai, sí. Akaborekin. Eta Erdoirekin. Erdoirekin. Eta bateria... Apurtua. Hautsi zitzaidan bombaren partxea baina. Ez da importantea. Genova eta Milan erranduzu. Ez dakit nola izan zen bertako gaztetxeetan edo jotzeko aukera hori? Nire kasuan, Aitzia tabernako langilea edo dena delakoa izan naiz, 9 urtez, eta bertatik talde pila bat pasa izan dira. Pilaka kontaktu egin ditugu eta kasu honetan Genova eta Milaneko bi talde etorri ziren orain dela 2 urteko aberri egunean, eta nik egin nuen kontaktua berarekin, nik berarekin egon nintzen, eta oso harreman hona egin genuen. Diskak eman nizkion, kamisetak, eta esan zidaten, esan noizbait eta joko duzue seguro. Eta lotxagabeagoak garela, esan dudanean lehen, hortaz, etzeiten genuen, esango diot. Eta urte bat pasata, ez ziren guta zorraituko, segurazki, baina esan nion, eta... Eta ez dugu esan... Baina horregatik esan dut orain lotxagabeagoak. Orduan, kontaktua egin genuen, prestutasun osoa erakutsi zuten, izan ere esan genion bi talde joango ginela eta arazorik ez, hortaz, aventura posible izan zen. Posible eta polita imaginatzen dut, ez? Oso polita. Engurarekin. Oso gustora. Eta Landa, eta Antaño, eta Maider, eta... Oporrak. Erronketara egingo dut salto. Ez dakit 5 urte hauetan, eta errango dut pandemiak enduta. Ez dakit erronka edo oztoporen bat aurkitu zareten taldearen ibilbide honetan, eta erranduzu, polita izan da, saiatu gara, baina igual akaso hemen geratu beharko den zerbait izan da. Ez dakit izan duzuen horrelako posibilitate bat, edo erran bezala aurrekoan, ongi pasatzeko zerbait sortu zenuten taldea, eta orain ezin baldin bada, igual akaso hemendik 3 hilabetetara elkartuko gara eta jarraituko dugu. Ez dakit horrela hartu duzuen filosofikoki. A ber, ez dut uste hain, ez dela egon kasurik, en plan, taldea gelditzeko 3 hilabetez edo 5 hilabetez, bai egia da, bakoitzak bere
bere egoerak izan ditu urtauetan zehar, eta, bueno, uste dut, ongi kudatu dugula bakoitzak argi izatea eta argi esatea lagunei, pues, begira, hemendik aurrera egoera hau izango dut, hemen arte pues, egingo izango da nire autua, ez dute zuei oztopatu nahi ez, baina nik oraino heltzen naiz orduan. Pues horren arabera pues, jokatzen dugu besteok ez. Pues agian batek ezin badu etorri gehiago, pues besteok pues beste lan batzuetan hasten gara edo bere lanak hartzen ditugu. Hombre, beti pues adibidez nire kasuan, nik garai batzuetan ez naiz egon hainbeste, pues saiatzen nintzen al nuen moduan etortzen, pues agian nik besteok baino gutxiago egon hemendik. Pues agian ordutxo bat, pizka jotzen genuen, gauzak hitz egin eta gero beraiek pues sortzen zituzten abestiak eta delakoa, bai. Eta Baina bueno, ongi, osea, ha sido nada kritiko en plan. Ez, baina, bueno, horrelakoak gertatzen dira, eta gertatu zaizkizue, baina, bueno, beti hau, ez pauso bat aurrera eman duzu, eta ez imaginatzen dut pentsatzen zenutela, bueno, ba, orain ezin baldin bada igual akaso hemendik gutxira ahal izango da, eta beti izan duzuela ilusioa taldeak aurrera jarraitzeko? Nik uste hori talde txiki bat izatearen, ongi gure artean ongi eramatea eta talde txiki bat izatearen abantaila dela. Talde handi batek 5 hilabete ez dakiz erren arazoiagatik gelditu behar badute edo ezin badute kontzerturik eman, publikoagoa da edo erantzunkizun bat daukazu edo ez dakit, edo norbait sartu daiteke gure kasuan ikuste nahiko lasaitasunez egin dugula guztia. Eta gertatu bada esandakoa, ez? Besteok egin dugu zerbait edo gelditu gara eta guztiok egon gara 4 hilabete ezer egin gabe edo segun egoera, ez? Eta erronketatik asmo berrietara pasako naiz? Ze asmo berri ditu Dirakik gaur egun? A ber, hemendik aurrera nahiko kontzertu konfirmatu ditugu, ohikoa zena baino gehiago, orduan horrekin lan desente dugu. Eta abesti batzuk egiteko asmoa ditugu, berez, bueno, ez dago argi epe txiki bat edo 3 abesti, bueno, ideia desberdina daude. Eta, bueno, letra batzuk baita badira letrak, badira doinuak, badira ideiak, baina orain, pues, finkatu behar dugu kronologia bat eta ez dugu denbora askorik oraintxe bertan, orduan. Ikusi behar dugu pixka nola antolatu. Asmoa zen uda baino lehen egitea, eta ja pixka beran duguaz. Eta gero, esan behar dugu, kanpora ateatzearen hori gustatu zaigula, eta dela hor aingurarekin batera, venga, bagoa zer bilatzera Burdeosen, zer bilatzera ez dakit noan. Toulouseen. Oporraldi hori gustatu zaigu. Ez dakit, zuen lanetaz hitz egin nahi duzuen, 2024an bigarren diska atera zenuten, zaurkituko dugu diska horretan? Bueno, esan bezala, ez dakit esan dugun, baina Arima diska hau Aingura taldearekin elkarbanatutako diska da, ensaio lokala beraiekin daukagu eta aspaldiko lagunak dira ere. Eta diska honetan, talde bakoitzeko 4 abesti eta bat elkarbanatuta baita ere, bihotzak zutan abestia dena, ezta? Eta gure kasuan, gure abestietan, zer aurketuko dugun, nik esango nuke lehenengo diskan baino abesti landu dago batzuk, letrei begira, esandakoa, zorrotzak, mamia daukatenak, edo niretzako mamia daukatenak, eta musikalki, politak. Norbait esan behar du, ez? Dugu esaten. Nik nire partetik galdera bakarra geratzen zait, baina jakin nahiko nuke, nik nire erran baino lehen zueri zerbait geratu zaizuen errateko, kontatzeko ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzuen elkarrizketan. Edo nik nire galdera egingo dut. Negatik aurrera. Bai, aurrera. Azken mezu bat bidaltzea eskatzen ari naiz. Erratu dut, 15-16 urteko gazteak, baina izan daiteke 50 urteko personak. Nahi dut erran, talde bat zerotik hasi nahi duten pertsona batzuei zen mezu bidaliko zenieken, honetan hasteko talde bat sortzea eta nondik hasi kontzertuak ixten, imaginatzut, gehien bat, ensaiatzea ongi dago, eta entsaiu lokal bat izatea ongi dago, baina imaginatzut ere polita dela ere zure sortutako musika hori jendearen aurrean helaraztea,
Ez dakit, mezu bat bidaltzeko eskatzen bat dizuet? Zein izango litzakeen zuen Bi mezua? mezu egin ditugu. Zuk nahi dituzen mezu guztiak. Musika egin nahi dutenei egitea. Nik uste Euskal Herrian badugula kriston, ez dakit, nola esan, baina mugimendua, eta beste toki batzuetan ez bezala, hemen oso erraza da, klaseko edo kuadriako lagun, 3, 4 5 lagunekin, elkartzea, lehen instrumentuak hartu, baina gaur egun dauden musika estilo anitzekin, ordenagailu bat hartu, musika egin eta bestu mikro batekin, hortaz oso erraza da egitea. Eta esan dakoa, egitea, badagolako kriston zirkuitoa egina, eta hortan, agian lehen, baina aukera gutxiago ematen badira ere, aukera gaude. Txoznak, gaztegunak, gaztetxeak, salak baita ere, tabernak, badira tokiak. Esango nuke hasiera batean baliatzea pixkat lagunetaz, herriko edo auzoko jendetaz, familiaz, ez dakit azkenean, askok ditugu edo jai batzorde batean, edo herriko antolakuntzan, edo, eta gero gure alboko jendeak ilusioa izango dutela guri entzuteko, ez? Eta erraztuko dietela, bai. Eta, bigarren mezuan niretzako da, musika munduan, badaude musika egiten dutenak, badaude, ez dakit, antolatzaileak edo musika eta kontzertuak antolatzen dituztenak, eta ikusleak, eta kriston beharra daukat ikusten dut ikusleei kaina sartzeko eta kontzertuak ikustera joan bargarela. Galtzen ari da, nire ustez, kriston xarma lehen bat joan atzinen edo zein egunetan kontzertu bat ikustera ikusi eta txera edo ez dakit talde berriak ikusteko gogo hori. Galtzen ari da, Italian gu igande batean jo genuen, arratsaldeko 7:00, Milanen, inor ez gintuen ezagutu, bete zen, jendea saltoka, kontzertua bukatu eta beren etxera. Eta ez da horretara buelta, baina nik ikusten dut mugimendu bat, edo kriston taldea da, eta hortaz betetzen da, edo jendea DJ-a astera itxoiten nahi du. Osa ez dago kontzertu berriak eta jende berria ezagutzeko ez dakit, nahi hori. Eta hortaz, musika guztia da, antolatzaileak, musikariak eta baita ere ikusleak eta holtza behan daudenak, ez? Eta hor nik uste behar dugula kriston gu baita gara, eta mamar diogu hausnarketa bat hortik. Hau zaute. Mezu horrekin geratuko naiz, eta errango dut ikusleari kamaren atzean hitz egingo dugula. Nire partetik eskerrik asko, hirukote, elkarrizketa honengatik. Eskerrik asko. Eta ea holtzan gainean ikusteko aukera daukatan. Esker mila. Esker. Agur.
Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.